Pello Errotazenaren herrian gabiltza gaur, asteazu nahi zuzen ere Bulano eta Saskarate baserrien arteko lurretan. Lau kirolari gazterekin egon behar dugu. Abenturazaleak dira, goi-mailako raidetan parte hartzen dute. Raida da, mendiko lehiak eta ezberdinetatik anatzean karrera kompletu bat, eta bertan itea eskala da, korrika, mendiko bizikleta, eta beste hainbat kirol, eta izatea gutxerara astebeten zehar, 5 egun, 4 egun, eta itea bertan egunero 3 bat karrera egin, eta hortik anatzea klasifikazio bat. Eta normalen izatea mendiko kirolak batez, eta parejak egite dugu. Eskala da, bizikleta mendikoa, korrika mendikoa, piragoa, duatloia, triatloia, bia ferratak, denetik amiskat. Alpetako hau 6 egun irautu ditu, 6 inguru, eta goizen 6etan jaiki eta gauen 8 arte miteiteu lehenengo alde batea lekuotea junda korrika, ondoren 11etako hartu eta gero eskalatzea, eta atxalden duatloia, triatloia, beste kirole bat. Gauez ere probak egiten duzu? Gu 2 urtetan junga eta 2 urtetan eukideu sorpresa matola gauen. Urte baten denak oietik altxa eta eman ziguten bia ferratat ditea eta pareten loin ginen, eta gero goizen 150 metroko rappel bat. Espainiako selekzioan 5 Gipuzkoan zoazte, 8 talde batetik 5, horren sekretua ezin da. Nik uste hemen tradizio handi dagoela mendia eta azkenen horrek bai asko esan nahi du. Betianik gustatu zait mendia eta mendin ibiltzea eta eskiatzea, korrika egitea, baina guain dela 2 urte erakutsi ziguen karrera bat zehola alpetan raid moduko batera, eta gustatu nintzean da probatzea zatu nuen ez, pentsatu nuen. Raiderron bat izateko zer behar da? Kirol askotikan pixkat jakitea bakoitzetikan, igual korrika bakarrik iten bazu, eta bestetan ez balin bazea ona, igual ez zea oso ondo jungore, korrikan postu honea ingoztu, baina beste igual piragoan ez da inona ez. Montanejo zen herri bat egin genuen Espainiako klasifikatoria, eta han klasifikatu gintzen ez dut 5 pertsona Gipuzkoakoak, eta aukera izango dugu Espainia representatzeko munduko kopan. Saldu poz ematen gaztea ikustea alako ilusioz kirola egiteko prez, behondeila. Niri ere gerrarako gorputza jarri zait, eta kasko horretara joan ez, triatloia egin behar du. Txistua jo, hemen daramadan bokadiloa jan, eta azkenik siesta ederra, hortxe kaskoan bakarrik, eta zerutik oso gertu. Astiazun Ibon Gaztañazpi, Euskal Herria zuzenean.